Venga, jarriko gara honekin. Orduan, hemen, markatuko dut pizkatxu bat, nondik nora doan kamisetaren forma. Vale, igual ez dut behar hemen stroke ez da bilaiz. Vale, gutxi gora bera hemen dijungo da. Ni bai ikusten duela hemen, onain behar duela giardula gehiago. Ez da como... Bai, buru aurrerantza dagoenez behar du konpensatzea. Ja, encima es un tío tocho. Beti muñekoa begiratu angelu guztietatik. Vale, pues hortik jungo da camiseta más o menos. A ver, burua kenduko dut. Vale. Eta lepoa hemendik. Eta ba planatuko dut. Vale, hemendik trapezioa doa. Vamos a meterle un poquito de trapecio. Gero ez markatu giarrak asko, que es cartoon básico. Vale, hortik jungo da. R. Eta vale. Hola, cosas. Vale, gabardina ez. Bueno, igual frakak, egingo duz lehenengo frakak. Komplikau. Vale, orduan, aterako dugu, hau importantea da. Aterako dugu hemendikan gure kamiseta. Eta hortarako egin behar dugu maskara bat. Egingo dugu maskara bat, vale? Maskara honek harrapatu behar du. Igual karratua dago maskara egiteko? Ez... Bai... Donde está, boss mask. Ingo tolako zezera, hau kamisetarako. Ingo dugu clear, lehenengo clear eta box bat, vale. Eta orain, hartuta hau, kenduko dizkiogu parteak. Bai, porque hau tapatuko du txamarra, así que ez dugu egingo. Hemendik parte hau kamiseta izango da. Este parte hori ez. Vale. Ondo. Vale. Eta arain hau, egingo dugu mask. Ahí va, justo hau tipo hau erdian dago. Mask. Sharpen. Vale. Mask sharpen. Pare bat aldiz egin dezakezue. Eta, importantea, hemen sortu behar dugu face set bat. Egingo dugu face set from masked. Hau da. Enmaskaratuta dagoena bihurtu face set. Egingo dugu horrela, eta hor sortu dau face set bat. Maskara kendu orain, clear mask, vale? Eta egingo duguna da extract face set hau. Baina lehenengo igual interesantea da face seta garbitzea pizkatxu bat. Ikusten badozue, bordeak daude oso potroso, ez? Ba, hemen daukagu mesfilter bat, bai? Eta mesfilter hau hartzen badugu eta juten bagara alde honetara, hemen daukagu Relax Facet. Eta hautatzen badugu Relax Facet eta klikatzen badugu eta mugitzen badugu arratoia, behitxu zelan, ertza garbitzen doa. Horrela geratuko zaigu Facet bat super garbia. Vale? Erabili dugu Mesh Filter, Relax Facet eta klik eta mugidu. Vale, venga, badaukagu. Orduan, orain, urrengo pausua.
Hemen dikan extract bat egin behar dugu facet honekin. Orduan, jungo gara facet, extract facet, eta klikatuko dugu hau. Zer egin digu? Ba, egin digu geometria berri bat, bai, facet horrekin. Baina, bertik ez dut ondo kendu parte hau, que puta mierda. Mierda. Egingo tosta bere, vale? Egingo control Z pillo, a ver lortzen duan nosta bere bueltatzea, no consigo. Vale, kendu barutau, torre behar nasona, school mode, eta egingo dut mask from facet egin daiteke. Boundary no me vale. Vale, pues bueno, me da igual. Clear mask, vale. Es que parte hau ez nuen nahi. Orduan, egingo duena da hemen, maskaratu parte hau. Egingo dut facet bat, maskara parte honetan. Eta kenduko dut hau. Que se me ha pasado. Vale, hau, bihurtuko dugu facet bat. Egingo dugu facet from masked. Vale, eta kendu hau. Clear mask. Vale, eta orain, lehenago egin dudana. Mesh filter, relax facet. Hemen hautatu berzue, relax face set. Klikatzen dozue. Taka, eta relajatzen da. Orain deko guz 3 facet. Baina bakarrik geratuko gara morearekin. Orduan esaten dut facet, extract facet. Klikatzen dut, eta extraitzen dau parte hori. Vale? Eitxu. Badaukagu kamiseta hori. Vale, segin dezakegu hemen? Ba, ingo duananik hemen, errazena orain modelatzeko eta izango litzateke egitea zan ditzen dau. Solidify, generate Solidify. Hemen guai egongo litzateke eukitzea 4MS bezalako erraminta bat. Baina bueno, zuek oraindik ez dakizu zer dan. Hemen Solidify bat. Vale, eta hor daukat kamiseta. Vale, honek ze permititzen dit, ba, orain estraitzea prakak. Eta asko zerrazago izango da lan egiteko horrela. Vale, orduan, kamiseta badaukago hemendik, aplikatuko dut Solidify, bai, aplikatuko dut, eta sartuko naz eskulpitzera. Egin dezaket danak amatatu eta eskulpitzera sartu? Espero dut baietz, porque nahi dut zeuek ikustea hurrengoa. Eskulpitzera sartzen azenean honekin, ez dago facetik, bale? Ez dago. Mantenduko banu el Solidify, egin ezake, object facet from visible, object mode sculpt facet from visible, lo que pasa es que txuri geratzen da. Ez que guai egongo litzateke barrukoa beste facet berri bat izatea, eta egunen baten egin neban, pero ez dakit zelan. Dan hautatzen baut, a ver, hago una máscara tocha. Eta facet from mask. Nah, ez dit egiten. Vale, da igual, venga. Clear mask, eta aplikatzen dugu hau. Apply. Eborena litzateke hemen eukitzea bi facet, bat barruko eta beste bat kanpokoa. Bueno, me da igual. Venga, ateatzitugu beste elementu guztiak. Eta haren egingo dugu berbera prakekin. Orduan, hartuko dut. Mierda. Hartuko ditut prakak. Hementxe, vale. Eta aurreko biztan, front, egingot maskara karratu bat, eta kamisetaren parte bat hartuko dut, eta botak ere parte zati potolo bat hartuko dut, bale? Bada espadan ere. Hori daukadala enmaskaratuta, egingot facet from masked, bale? Clear mask, ez eukitzeko ja maskararik, eta ez liatzeko izkuetatuko dut beste guztia, bale? Eta hain deko guz, facet hauek. Ba, nik uste dut garbia dagoela más o menos faceta, así que ingo directamente extract from facet. Eta kasu honetan ez dute ingo Solidify, bai? Ze ja kamiseta gainetik dago. Iratzen badu kamiseta ja gainetik dago, ja me vale. Baina bai gertatzen da gauza bat, eta da eskulpitzerakoan honekin dala liada bat, porque ez deko itxita goiko parte eta beko parte. Orduan, ez daukan ez itxita, ¿esto qué es? Adiós, que ya me ha hecho Solidify. Buah, pues tengo que tener un Cristo en la camiseta.
Tengo que tener un Cristo en la camiseta que flipas. Vale. Va, camiseta ahora insert. Camiseta tiene dobles facets y la hostias. Bailus parts, a ver. Orain camiseta egiten badiot Skull mode. Egiten badiot R, se va a ir a la mierda. Aguantatzen du. Vale, no hay problema. Bueno, arazo batzuk ditu hortik, pero bueno, ondo. Vale. Ba, frakak dauzkagu. Vale, badauzkagu frakak hemen. Eta ya etortzen da con un modificador. A ver, nik hau erabili beharrean, que esto es un coñazo, porque hasten zara hemen modelatzen, eta sartuko zaizu, barrukoa, kanporak aterako zaizu, kenduko nuke hau, eta itxi paretak, directamente. Alba dan, porque vete a saber si me deja, Vale, eta egiten badot grid fill. No me deja. Pues casi que mantener lo otro. ¿Y si te pones de un lado y coges toda la capa de arriba? O sea, pillas justito. A ver, bai, egin dezakezu. Okuritzen zaidana errazena da K egitea, K de kilo. Porque jartzen zara aurretik, egiten dozu mosketa bat con K de kilo. K hemendik ona, con A y C. Eta orain errazago izango zaizu hautatzea, bueno, errazagoa, es un decir. Hautatu zenezake hortik andanak y tener una línea limpia y tal, pero es una liada. Hau Z brusen asko errazago egiten da. Bueno, aplikatuko hau, apply, y a correr, ¿vale? Egingo dugu lan horrela. Es una liada, pero egingo dugu lan horrela. Vale. De hecho, voy a hacer una prueba. Egingo diot R bat. Funtzionatzen badu, patadón palante. Bai, funtzionatzen du. Vale? Venga. Bai, hemendikan bitxuse sortu dauen, Sortu dauz como elementu arraro batzuk, pero me da igual. Vale, orduan, de hecho, egingo banu hemen inflate bat, segertatuko zan. Betxo, nik hartzen baut hemen inflate, igual es el truco, Hartzen dut inflate, eta esaten diot inflateri, ez hartzeko front faces only. Bueno, ni hace. Ni quiere hacer. Y si hago así, me jode los pracas. Da igual inflate bategas. Relleno aquí a bloque. Eta egiten dut R bat. Eta orain ikusten badoten X-Ray, seguramente joan da zegoena barruan. Si arranca, A ver. Bai, ikusten. Va, pues balio du. Vale, orduan, dekoguz las fracas estas de Gru. Uy, se dago hemen. Ah, claro, birritan dagoelako. Claro, oraindik mantentzen dugu hau, bai? Oraindik mantentzen dugu hau. Kontuz, izendatuko ditugu gauza kondo. Hau izango da kamiseta. Beste hau izango da prakak. Eta hau izango da, hemendik aterako dugu, zelan ditzen zen hau, parka edo movida hau, vale? Orduan, parka ateratzeko, izkutatuko ditu kamiseta eta beste hau, beste izen batekin gordeko bazpadan. Eta, egingo dugu hemen, front bistatik, egin maskara bat karratuagaz. Bueno, lehenengo kenduko ditut facetak. Facet from visible. Eta kentzen dira danak, bale? Facet from visible, kentzen dira danak. Orain, box mask. Eta hautatuko ditut hauek. Hortik gutxi gora bera, ez? Parte hau, bueno, eta lepoa ez dut behar, claro. From view. Eta box mask jartzen dauenean, jarri dezaket lasso mask. Eta erabilita control, kendu, soberan dagoena, vale? Igual da modu bat. Eta incluso, kenduko nuke erditik zati bat, bai? Hartuko nuke mask eta kendu erditik zati bat, con control, porque katxarro hau irekita dago, vale? Orduan horrela daukagu como txarekillo bat.
bai? Txalekillo bat, igual hemendik irekiago. Vale, gero luzeago inbarko dugu, Vale, orduan, facet, lehenengo mask ingo nuke markatzea gehiago, sharpen, markatzen da gehiago, incluso un par de sharpens, sharpen eta beste sharpen bat. Eta orain, facet from masked. Eta kendu maskara, clear mask. Vale, eta ingo dugu lehenago egin duguna. Mesh filter, relax facet, eta erlajatzea, ez? Oso ondo. Orain, egiten diogu facet extract eta baukagu gure txalekilloa. Vale. Orduan, txalekillo hartu. Hola, antes que me perdí un poco. ¿Qué? Me perdí un poco en lo de mesh filter. Mesh filter, a ver, lehena egin dut ja hiru aldiz, hau. Osa, mesh filter dagoenean, tope jodido. Ez que ez dituzten atxera egiten. Dagoenean oso zikin bordea hartzen duzu mesh filter eta hemen goian hartzen duzu goikoa relax facet eta klikatzen diozu eta suabizatzen da ertza. Vale, orduan orain egiten diogu extract eta hau ateratzen dugu kanpora. Holako zer. Kontuz porque seguramente aplikatuko dut. Kontuz porque seguramente izango ditu normalak alderantziz, puede ser? Ah, no, betxu, ondo dauz. Vale, genial. Ba, ze behar dugu orain? Ba, hau luzeago izatea, logikamente. Orduan, zelan egin dezakegu hau? Con una mascarita. Sartzen gara ona, jartzen gara front vistan, eta egiten dugu box mask. Joder, que difícil es decir eso. Hartzen dugu zauek, bai? Invertitzen dugu, eta egin dezakegu hemen scale erabilita. Lo único que, claro, jarri barko genuke hemen modifikatzailea. Ez dakiz lan egiten den hau. Bueno, me da igual. Hartzot move y a tomar por saco. Eta mugitu berantza. Zenbat? Ba, onaino, más o menos. Bai. Ez da oso garbia ere, Pero bueno, me vale. Vale, orain daukagu hau eginda. Deseleccionar, sea, clear mask, eta R. Vale, control R. Orain, porque hemen karratu hauek lusatu dira pilo bat. Orain dekogu geometria berri bat. Eta geometria hau izango da gatsa, lan egiteko honekin. Pero bueno, es lo que hay. Etorriko gara a brush eta move, osea G, move egiteko. Eta G. Eta atonduko dugu pizkatxo bat hau. Hemen gero retopo ingo diogu kanpotik eta ingo diogu solidify bat. Así que ez kezkatu gauza batzuk barrutik ez badude oso ondo. Geratu behar da, más o menos. Vale, orain daukagu hau, soberan daukagu, gogoratzen da geneukala gorputz hau osorik. Ba hori soberan daukagu, así que eskutatuko dut. Hau da, lepoa deitzen da. Gorputz osoa. Eta niri gauza hauek gustatzen zaizkit sartzea collection baten deitzen dana backup. Hau da, bada espadan. Sartzei dut kolekzio honetan, kolekziona itzali, beste guztiak kolekzio normalean. Vale? Eta orain ateko ditut beste guztiak. Eta gutxi gora, hau zer da, kamiseta da hau? Ah, coño, pues este se ha quedado un poco pocho. Ah, eta claro, kamiseta eta gabardina orain sartzen dira bata bestearen barruan. Ez kezkatu, vale? Egingo ditugu biak, porque gero rigina egiterakoan mantenduko dugu como una especie de camiseta de tirantes, más o menos, bean, bada espadan, irekitzen bada txamarra, ba ikusteko bean zedauen, baina bakarrik kamisetilla de tirantes bat. Vale, pizkat potoloago egin behar genuen.
movida hau, porque orain emongo ditu arazo batzuk, que flipas. Vale. Oiba, faltatzen zaigu lepoa. Hemendik atera behar dut lepoa, de alguna forma. Hartuko dut bakapan gorde duan objetua, hau, bai? Eta sartzen bana zen modo eskultura, egingo diogu kentzea facet guztiak, facet from visible, eta egingo dugu hemen maskara bat lepoa errekuperatzeko eta pieza solte baten izateko. Sama guztia ukitzeko aparte. Vale? Orduan, sin más, facet, bueno, hemen egin dezakegu sharpen, gero from masked, facet from masked, kendu maskara, hartu mesh filter, relax, vale? Eta extract. Vale, orain bai, izkutatu dezakegula bakapa, eta hau sartu dezakegu hemen, eta esan dala lepoa. Eta hemen, komeni zaigu, aplikatzea hau, eta nik ikunzo egingo nioke R bat, kontrol R bat, harina, y ya está. Vale, venga, perfecto. Venga, badauzkagu gure elementurik importantenak. Venga, eskuak egin behar duguz, Venga, deskantsu bat eta eskuak egingo duguz. Eta lepoa ez dago ondo, pero bueno. A un pueblo. Esan.